Kaixo, nire izena Oskar Gonzalez da eta kimikaria naiz da Arte Ederren Fakultatean irakaslea Euskal Herriko Unibertsitatean. Gaurkoan erradiografiei buruz hitz egingo dut, baina ez medikuntzan egiten diren erradiografiei buruz, baizik eta artea hobeto ulertzeko egiten ditugun erradiografiak. Eskerrik asko Jakelin eta eskerrik asko guztioi etortzagatik. Jakelinek esan duen bezala ni kimikaria naiz. Ni doktoretza egin nuen kimika analitikoan, medikuntzaren esparruan, farmakoak analizatzen, eta momenturen batean nire bizitza pixka bat aldatu zen, eta hasi nintzen Arte Ederren Fakultatean lan egiten, beti ere kimikari bezala. Kimikari naiz, Arte Ederren Fakultatean egiten dut lan, eta erradiografiak egiten ditut. Beraz, hasi baino lehen gustatuko litzaidake jakitea zenolako esperientzia daukazuen zuek erradiografiekin. Altzatu eskua erradiografia bat egin badizuete. Askori. Erradiografia bat ikusi baduzue. Inoiz. Gutxi gora bera badakigu erradiografia bat zer denez. Erakutziko dizuet erradiografia bat. Hor daukazu. Ze uste duzue? Pertsona osasuntzu baten erradiografia, pertsona hori kilikolo dago, ze zango zenukete. Ez dakit, ondo fijatzen bazarete, ez da oso normala, ez? Izan ere, erradiografia hori ez da pertsona batena. Erradiografia hori da eredu anatomiko batena esaten dena. Hau da, medikuek erabiltzen dutena, edo anatomian erabiltzen dena, pixka bat hobeto ulertzeko gure gorputza nolakoa den. Tipo hauek, adibidez. Karo, hauek ez dugu esango artelanak direnik, baina historikoki garrantzitsuak dira. Orain dela hainbat mende egin ziren horrelakoak, eta esaten dugu gure ondarea dela, ez? Eta horrelako gauzak ere zaindu behar ditugu, ez da bakarrik zaintzea Picasso edo Chillidaren artelanak, ez? Gure ondare kulturala zaindu behar dugu. Beraz, guk gure fakultatean egiten duguna da horrelako gauzak aztertzea eta hobeto ulertzea. Eta horretarako erradiografiak oso erabilgarriak dira. Beraz, gaurkoan egingo duguna da pixkat erradiografia batzuk ikusi. Eta bukatzen dugunean hemendik irten eta adituak izango zarete edo ulertuko duzue hobeto erradiografia bat nolakoa den. Hor daukazue, hemen daukaguna noski barrutik metal bat da, horregatik ez dugu hezur bat ikusten. Hemen barruan metala dago, eta ingurunean dagoena da papel matxe hori. Eta, ikus dezakegu barrukoa. Hurrengo adibidea. Zer ikusten duzu hementxe? Katu bat, ez? Ez da imaginazio handia behar, horri ikusten dugu katua. Hau da, Londresen dagoen artelan bat. Badakizue ingelesek artelan asko lapurtu dituztela mundu osoan zehar, ez? Hau berez Egiptokoa zen, baina orain Londresen dago, British Museoan, eta artelana hori da. Ikusten duzue, hori da brontzesko eskultura bat, metalesko eskultura bat, eta zertarako erabili zuten erradiografia museoan? Begiratu hau, eta konparatu honekin. Hemen ikus dezakezue bestean ikusi ezin dezakegun gauzaren bat? Ez, adibidez, hemen tutu bat dagoela, horri esker jakin izan zuten, katu horri metalesko tutu bat sartu ziotela barrutik, pixka bat burua eusteko, bestela apurtuko zelako igual. Edo momenturen batean, hemen apurtu egin zela. Hemen pieza bat dago, eta gero berriro itzatzituz zuten, eta horren gainean ez nabaritzeko txapuzila hori, margotu zuten. Eta hemen nekez ikusiko duzue hori begibistaz, baina radiografia batekin primeran ikusten da. Orduan, horrelakoak erabili ditzakegu artelanak hobeto ulertzeko. Eta orain hau ze uste duzue. Benetako pertsona bat dela, edo artelan bat besterik ez. Esan behar dizuet hemen barruan benetazko pertsona bat dagoela. Beitu, hori da, ez da erradiografia simple bat,
badirudi nolabaiteko 3 dimentsio dituela. Hori da tomografia deitzen dena. Da oso antzekoa, igual inoiz ikusi duzue pelikuletan edo nola pertsonak sartzen dituzten horrelako tresna handi batean eta horrekin egiten da erradiografia bat, baina ez bakarrik bat. Egiten dira, pilo bat erradiografia eta horrela 3 dimentsiotako irudi bat lortzen dute. Bueno, hau normalean medikuntzan aplikatzen da, baina eskultura honi aplikatu zioten. Zergaitik edo zertarako, hau, edo hemen barruan zegoena ikusteko, begi bistaz ezin dugu ikusi, baina radiografia bati esker bai, eta bitxia da, zebeitu, da, ospitalean bezala, sartzen dute hor barruan, eta noski hau ez da museo bat, hau ospital bat da, museokoek deitu zuten ospitalera eta galdetu zuten, haitzu, gure Buda eraman dezakegu hor ikusteko zer dagoen barruan? Eta hau ikusi zuten. Bueno, hau bakarrik zuen kuriositatea azitzeko nolabait, hau da momifikazio erritual bat jarraitzen zutena budista batzuk, monje hoiek, zeuden 1000 egun edo dieta berezi bat jarraitzen, oso gutxi jaten, likido berezi batzuk hartzen, eta gero bizirik momifikatzen ziren, eta nola egon dira dieta berezi bat jarraitzen, horrela intsektuek ez zuten jaten edo horrelako zehozer. Haize, normalean pertsona bat hiltzen denean, usteltzen da, eta azkenean, bueno. Baina hemen barruan, badago, benetazko pertsona bat. Eta hori beste hainbat lekutan ikus dezakegu. Adibidez hori momia bat da, Egiptoko momia bat. Zer gertatzen da? Askotan, arriskutsua dela momiak irekitzea, ez? Badakizue, madarikazioak daudela, eta horrelakoak, ez? Bueno, gertatu daitekena, printzipioz da, sarkofago hori igual apurtu daitekela, eta ez dugu apurtu nahi, zer egin daiteke? Tresna horren barruan sartu, eskanerra egin, eta horrela ikus dezakegu barruan zer dagoen. Ikusten duzuen bezala, erradiografiak erabili ditzakegu gauzak hobetu lertzeko. Baina, aurrera jarraitu baino lehen, gustatuko litzaidake azaltzea oso gainetik, erradiografia bat zelan egiten den. Horregatik galdetu dizuet hasieran zen nolako eskarmentua zenuten erradiografiekin. Hau izan daiteke, medikuntzan ikus dezakegun erradiografia bat. Hau ez da oso arrunta, baina bestea bai, ez? Bueno, azalduko dizuet, erradiografia batean, badaukagu plaka bat dana izaizpiekiko sentikorra. Hau da, izaizpi bat iristen denean, iluntzen da. Orduan zuek imaginatu plaka hori daukazuela, tartean objektu bat ipintzen duzuela, kasu honetan eskua, eta izaizpi iturri bat. Izaizpiak dira, hemen dagoen argiaren antzekoa, baino askoz ere energetikoagoa. Beraz, ahalmena dute gauzak zeharkatzeko. Hor eskua ipintzen badugu, izaizpiek eskua zeharkatuko dute, eta plakara iristen direnean, plaka ilunduko da. Baina, plaka ez da leku guztietan ilunduko. Adibidez, hezurrak dauden lekuan, izaizpiak ez dira inbeste pasatzen, hezurroiek izaizpiak zurgatzen dituztelako. Horrexegatik ikusten da horrelako irudia. Beltza bada, da izaizpi asko iritsi direlako. Hemen ez dago ezer, ez dago oztoporik, beraz izaizpi guztiak iritsi dira. Zer gertatzen da hemen? Oso ilun dagoela, zergaitik. Ez dago hezurrik, bakarrik haragia dago, bakarrik giharrak daude. Eta horiek ez dute izaizpiak zurgatzen. Hemen dauden atomoak oso arinak direlako. Eta izaizpiak zurgatzeko atomo astunak behar ditugu. Adibidez, hezurretan badaude atomo astunagoak. Adibidez, kaltzioa, fosforoa, haragian bakarrik dago karbono, hidrogeno eta oxigeno. Horiek ez dute izaizpiak zurgatzen. Zer gertatzen da, gainera, dentsitatearen menpekoa dela.
Hezurra lodiagoa baldin bada, I6P gutxiago pasatzen dira, eta orduan hor argiago ikusten dugu. Horregatik medikuntzan erabili dezakegu I6P-ak jakiteko gure hezurren egoera. Baina bereziki erradiografia hau ekarri nahi dizuet, honesegatik. Hori zer da? Ze uste duzue izango dela hor dagoena? Atxamar batean baldin badago? Eraztun bat. Hori eraztun bat da, eta normalean eraztunak zerekin daude eginda. Metal bat, ez? Gurrea, burdina, altzairua, egurrezkoak ere izan daitezke, baina askotan metalezkoak dira. Eta zer gertatzen da metalekin? I6P-ak asko zurgatzen dituztela. Orduan, I6P-ak hortik ezin dira pasa, eta ezin dute plaka ilundu. Beraz, txuri-txuri agertzen dira. Hori esan da, hori da I6P-en edo erradiografien oinarria. Hori da gaur ikusi behar genuen teoria. Noski, I6P-ekin lan egiten dugunean, arreta berezia izan behar dugu. Ze, ez dakit, medikura joan batzarete, ospitalera, ambulategira, I6P-ak dauden lekuan beti dago horrelako arrisku ikur bat, ez? Arriskutsuak dira. Orduan, kontuz, erradiazio energetikoa da, adibidez argi ultramorea baino energetikoagoa, beraz, kontuz ibili behar dugu horrekin. Bueno. Karo, I6P-ak aurkitu ziren 19. mendearen amaieran. Eta orain dela 130 urte gutxi gora bera. Eta berehala ikusi zuten oso erabilgarriak zirela. Ez bakarrik medikuntzan, baizik eta arte aztertzeko erakutsi dizuedan bezala. Tipo hau oso goiz, 20. mendearen amaieran hasi zen artelanak aztertzen. Baina momentu horretan zeukaten tresnak horrelakoak ziren. Ikusten duzuen katxarro hau, polita da, baina zahar samarra, ez? Gaur egun erabiltzen den instrumentazioa askoz ere aurreratuagoa da. Adibidez, hau da British Museum, horretan, ez da oso ondo ikusten, baina hemen dago tresna, eta da oso ekipamendu aurreratua eta egin daitezke radiografia bikainak. Nik ere radiografiak egiten ditut, unibertsitatean, zoritzarrez nik ez daukat British Museumaren tresnak, nire hau da. Nik tresna honekin egiten ditut radiografiak. Hemen aukeratzen dut I6P-en potentzia nolakoa izango den, hemendik ateratzen dira I6P-ak, eta hau da nire plaka, nik hemen ipintzen dut erradiografiatu nahi dudana. Erradiografiatu nahi dudana hau baino handiagoa bada, egin behar ditut hainbat erradiografia eta gero Photoshoparekin elkartu. Hori jakinda, ikusiko ditugu erradiografia batzuk. Eta galdetuko dizuet zer ikusten duzuen. Esperimentu hori dagoeneko egin dugu katuarekin, hemen zer ikusten duzuen. Gero erakutziko dizuet benetazko artelana. Imaginazio apurtxo batekin. Hau da, eskultura bat da eta dantxari bat da. Ze izan daiteke hemen ikusten duguna? Erradiografian agertzen bada, ainargi, ziurazki metal bat dela. Ez dirudi alambre bat izan daitekela. Edo, benetan esaten dutena, txampan botiletan badakizue goian dagoela horrelako metalezko gauza bat. Badirudi artista honek horrekin egin zuela horrelako eskeleto modukoa, eta gero, artelana ez da horrelakoa. Artelana horrelakoa da. Hemen kanpoan dagoena argizaria da. Argizariak ere ez du erradiazioa zurgatzen, beraz, barrukoa primeran ikus dezakegu. Beraz, hor daukazue eskultura eta hemen barruan dagoena. Beste dantzari bat.
Imaginatu, jakin nahi duzuela hemen barruan zer dagoen. Norbaitek egin duela artelan hau, gauzak ipini dituela, eta azken itxura hau dela. Nola jakin dezakegu barruan zer dagoen kaltetu gabe? Ze apurtzen badugu erditik oso erraza da, ez? Eta ikusiko dugu zer dagoen barruan. Baina orduan, artelanik gabe gelditu gara. Zer egin dezakegu? Erradiografia bat. Hemen daukazue, dantzari horren erradiografia. Eta hemen barruan denetarik aurkitu zuten. Hemen ikusten duzuena, tutu hoiek metalak dira, tutu metalikoak. Zergaitik ikusten dira horren ondo? Lehen erastuna bezala oso argi ikusten zela, hementxe gauza bera. Baina gainera, ikusi dituzte alambreak, ikusi dute egurra, ikusi dute argizaria, bertan eta radiografiari esker informazio asko lortu dute. Adibidez, hemen ikusi dute artista honek, Degasek, erabiltzen zuela bere pintzel zaharrak gero eskulturak egiteko. Eta hemen dagoena da pintzelak. Hori da berrerabiltzea. Orain zuentzan da. Hau artelan bat da. 20. mendeko artelan ospetsua gainera. Zer uste duzue ikusiko dugula hor barruan erradiografia bat egiten badu? Burdinezko tutuak, gauza gehiago goberatzen zaizue, egurra, uste duzue ezurrak aurkituko ditugula? Bueno, artista hau oso ospetsua da, Rauschenberg, esaten duten bezala, denda batetik pasatu zen, eta ikusi zuen ahuntz bat disekatua. Erosi zuen, eta horrekin egin zuen artelana. Orduan behitu erradiografia nolakoa den. Metalak, esan duzuen bezala, baina hau, ezurrak dira. Hori animalia disekatua da. Eta tiponek berrerabili zuen artelana egiteko. Berriro ere, erradiografiari esker badakigu barruan zer dagoen. Bestela izugarri zaila da hori jakitea. Hori eskulturei dagokionez, baina ez dugu bakarrik eskulturak erradiografiatzen. Izan ere, nik gehien bat erradiografiatzen dudana kuadroak dira. Eta orain azaldu behar dizuet apurtxo bat, kuadro bat zergatik erradiografiatu. Hemen daukagu izaizpiak, hemen plaka egongo litzateke, eta hemen gure detektagailua. Lehen ikusi dugun tresna hori. Ezer baino lehen, eta badakit hau ziurazki badakizuela, baina azaldu behar dizuet oso arinki zer den pintura. Pintura batek bi osagai ditu. Badauka pigmentua, da kolorea ematen duena, eta aglutinatzailea deitzen duguna. Pigmento hori lotzen duena. Oso ezaguna da adibidez olio pintura. Olio pintura egiteko erabiltzen da olio bat eta pigmentua. Eta horiek elkartzen dira. Eta guk normalean, pintura bat ikusten dugunean, beti ikusten dugu bi dimentziotan. Baina kontuan izan behar duzue, hor pintura geruza bat baino gehiago egon daitekela. Beraz, benetan pintura batean badago nolabaiteko 3 dimentsioak. Imaginatu, hartzen dugula pintura baten zatitxo bat, eta ikusten dugula zeharka. Hau da, geruzak. Hori ere unibertsitatean askotan egiten dugun lan bat da. Eta ekarri dizuet guk egindako analisi bat. Hau mikroskopioko irudi bat da, ez da radiografia bat, noski. Eta hemen ikus dezakezue, geruza bat, beste geruza bat, beste geruza bat. Segun artistak zenbat geruza ipini dituen. Zer gertatzen da? Pintura egiteko, aglutinatzailea, olioa. Baina pigmentuak asko alda daitezke. Nik kolore txuria nahi badut,
Hemen erabiliko dut pigmentu zehatz bat. Kolore gorria nahi badut, beste pigmentu bat erabili behar dut. Kolore urdina behar badut, beste bat. Eta hemen ikusi ditzakezue, bai? Pigmentu zatitxoak. Ikusten dituzue? Bai? Klaro, orain, pentsatu, honen erradiografia bat egiten dugula, eta izaizpiek horrela egin behar dutela. Segun ze pintura erabili dugun, izaizpiak errazago ala zailago pasatuko dira hortik. Beraz, horretaz baliatu gaitezke artelanei buruzko informazioa lortzeko. Eta horrela, aurkikuntza asko egin dira. Nik ekarri dizkizuet gaurkoan adibide batzuk. Baina adibide horiek ikusi baino lehen, kontatu behar dizuet zeo zer pigmentuei buruz. Pigmentuak oso anitzak dira. Adibidez, ziurazki hemengoak izan da, igual egon zarete inoiz larboledan edo. Larboledan, hortik paseatzen bazarete, ikusten dugu harri gorri pilo bat. Hori erabili daiteke margotzeko. Hori izan daiteke pintura bat. Horiak ere lurretik lortu daitezke. Baina askotan, guk sintetizatzen ditugu pigmentuak. Adibidez, historian zehar erabili den pigmentu txuri garrantzitsuena, hauxe da. Hau da, berun txuria. Beraz, beruna dauka, metal bat. Eta zela lortzen zuten, eta hau, aspaldi, orain dela 2000 urte, horrela egiten zen. Hartzen dute berunezko xafla bat, ipintzen dute kontaktuan ospinarekin, erreakzio kimiko bat gertatzen da, eta hau lortzen da. Eta gero hau hemendik hartu, eta horrekin olioarekin elkartu eta margotzen zen. Zer gertatzen da? Beruna izan da, pigmentua oso astuna izango dela. Eta beraz, izaizpiak zurgatuko ditu. Baditugu beste pigmentu batzuk oso astunak direnak. Adibidez, hau bermeioia da, zinabrioa, obesan da, eta hau da merkurioa azufrearekin. Eta merkurioa oso astuna da, eta oso toksikoa. Total, hau ez da artelan bat, baina erakutzeko dizuet zer gertatzen den margo ezberdinak erradiografiatzen ditugunean. Ikusten duzue, hemen margo bat, beste bat, beste bat, beste bat, beste bat. Pigmentuaren arabera, erradiografian modu batean ala bestean ikusiko da. Probeta honen erradiografia hauxe da. Zer ikus dezakegu hemen? Hemen dauden pinturek ez dutela izaizpiak zurgatu. Baina fijatu zaitezte mesedez, pintura hori honetan, pintura gorri honetan, eta pintura txuri horretan. Posizioa ez da oso antzekoa, baina tanta honegatik igual ezagutuko duzue. Hemen gaizki margotu nuen eta tantatxo bat erori zitzaidan. Ikusten duzu hause? Hori da hemengoa. Pintura horrek pigmentu oso astunak ditu eta horregatik ikusten dugu erradiografia. Orain imaginatu, margolari batek egiten duela artelan bat, pigmentu honekin margotzen duela eta gero damutzen dela. Eta beste zeo zer margotzen duela gainean. Nik erradiografia bat egiten badut, azpikoa ikusiko dut. Hori historian zehar pilo bat aldiz gertatu da. Eta erradiografiei esker aurkitu ditugu artelanak eskutatutak zeudenak. Adibidez, hemen daukazue artelan bat Pablo Picassorena. Agure bat agertzen da, gitarra batekin, eta hemendik aurrera berriro imaginazioa eskatu behar dizuet. Hori da artelana, eta hori da erradiografia. Zeo zer ikusten duzue hortik?
Imaginazioa behar da, hau dago pixka bat kodifikatuta. Uste du laguntza purtxo bat ekarri dizuedala, ez da oso ondo ikusten, baina hemendik ikusten duzue Andre baten aurpegia, bai? Bueno, hori da hipotesi bat. Uste dute Picassok margotu zuen lehenengo gauza horrelako zeozer, zala. Isa izpiei esker aurkitu dute azpiko artelana. Kontuz, batzutan pentsatzen dugu gauzak bakarrik isa izpiekin ikus daitezkela, baina hau begi hutsarekin pixkatxo bat ikus daiteke. Ez dakit zelan ikusiko den. Hau da xehetasuneko argazki bat, eta pentsatu Andre bat margotu zuela, eta gero beste gauza bat gainean. Karo, azpiko pintura oraindik apurtxo bat nabaritzen da. Ikusten duzu hemen begien, bai? Hor zegoen emakumea, eta begi hutsarekin ikusten da, baina erradiografiarekin asko hobeto. Eta orain zuen txanda da, gauzak bilatzeko, ez dakit zergatik badaude hainbat txakur eskutatuta artelanetan. Orduan, egingo duzuena da, edo saiatuko zarete, txakurrak bilatzen hurrengo artelanetan. Hemen aurkitu dituzu, ez? Bueno, lehenengoa erraza da. Artelana hau da. Hau da The Blue Boy, resuma batuetan dagoen igual artelanik ospetsuena. Eta erradiografia egin ziotenean, hau ikusi zuten. Hau da lehenengo mailakoa, hau ikustea, txakurra aurkitzen duzu, ez? Bai. Bueno, margolariak hasieran txakurtxo bat ipini zuen hor, baina gero damutu zen eta estali zuen pinturarekin. 18. mendearen amaieran, oraindik isa izpiak ez ziren existitzen. Tipo honek ez zekien guk hau ikusiko genuenik, estali zuen eta pentsatuko zuen, bueno, inorrez da enteratuko, nik hemen txakur bat ipini dudala. Baina bai, enteratu gara. Eta ez hori bakarrik, beste zeozer ikusten duzue? Ikusten duzue hor aurpegi bat, hor goian? Ziurazki, eta hau oso arrunta zen artisten artean, batzutan dirua aurrezteko, hartzen zuten mihize bat, erabilitako artelan bat, igual ja ez hitzaien gustatzen, eta beste bat margotzen zuten gaine. Ze gehiago ikus daiteke hemen? Badakizue, artelan kuadroen atzean, badagoera horrelako bastidore bat, egurrezkoa, eta hori da hemendik ikusten duguna. Hori izango litzateke kuadroaren atzean dagoen egur hori. Ze gertatu da, isa izpiek hau zeharkatu dutela. Hau zen errazena. Hemen ere, txakur bat dago, behintzat, agian bi. Hau zailagoa da ikusteko, Non ikusten duzue? Maila azpian? Beste nonbait ikusten duzue? Hemen ikus daiteke zeo zer, baina nik uste dut dagoela beste bat errazagoa ikusteko. Ikusten duzue tipoaren eskuan on dagoen, zeo zerren gainean dago hemen. Imaginazio apurtxo batekin hemen ikusiko duzue txakurra, eta horregatik eskua hemen zegoen. Orain non dago eskua? Hemen nonbait, ez? Honi esker, badakigu Picassok hemen konposizio aldaketa bat egin zuela. Zergatik? Bueno, batek daki, ez? Baina, badakigu artelan hau aldatu zela. Eta orain ikusiko dugu nire ustez zailena aurkitzeko. Kasu honetan txakurra artelan honetan dago. Pixka bat iluna da, ez? Baina
Erradiografian gauza asko ikusi daitezke artelan honetan. Atean non, hemendik? Hau, ikusten duzue? No, nire ikasleak baino beak zarete, nire ikasleek ez dute ikusten normalean. Lagunduko zaituztet pizkatxo bat. Txakurra ikusteaz gain, beste zeo zer ikusten duzue? Katu bat, non dago katu bat? Igual mantelaren honetan. Bueno, behiratu hor. Eta hau da pixka bat mamu bat bezala. Behiratzen bat duzue hor, ikusten da, ez? Kapelu bat eta pertsona bat edo hortik zeharkatzen. Eta txakurra hor dago. Hemen normalean zaila denez hau ikusten, gainetik marraztuko dut. Hor egongo litzateke burua, eta hemen egongo litzateke txakurra. Baina txakurra dago atera begira. Bai, hemen dago burua eta hemen hankak. Hau pixka bat zailagoa da, baina ikusi baduzue, primeran. Bueno, hemen Vermeerrek bere artelana aldatu zuen. Hasieran hemen txakur bat zegoen, hemen pertsona bat ziurazki ate hori gurutzatzen, eta orain pintura geruzen azpian gelditu dira. Vermeerren kasuan, hori behin baino gehiagotan ikusi da. Eta hau da oso kasu bitxia eta zaharberritzaileentzat oso interesgarria izan zena. Hau da, Vermeer ospetsuaren artelan bat, eta erakutsiko dizuet artelan honen erradiografia. Hemen jaz dago txakurrik, hemen beste gauza bat bilatu behar duzue. Eta berriro beti bezala, imaginazio apurtxo bat. Leioan hemendik. Hor izan daiteke hemen dagoen kortina hori. Non? Hemen? Hemen zeo zer dago, ikusten duzue? Hori gauza bat da, beste gauzatxo bat dago. Begiratu horma, mesedez. Hor horman zeo zer ikus dezakezue? Bueno, kontatuko dizuet artelan honen istorioa, zenaiko bitxia da. Erradiografia hau aspaldi ezagutzen zen. Eta batzekiten horma honen atzean zeo zer zegoela. Baina, estalita zegoela. Bi aukera zeuden. Aukera bat zen, Vermeer berak, artista berak, estali zuela, eta beste aukera da, hau nahiko zarra da, ez? 17. mendeko artelana, igual norbait iritze zela 18. mendean, ez hitzaiola gustatzen hor zegoena, eta estali zuela. Bi aukera horiek daude. Hemen erabakia hartzea ez da erraza. Demagun artistak estali duela. Orduan, ezin dugu artelana ukitu. Ze hori izan zen artistaren erabakia. Baina zer gertatzen da beste pertsona batek estali badu? Zergatik. Orduan bai, aukera dago artelana zaharberritzeko eta hasierako itxurara itzultzeko. Baina gauza da, ez zekitela nork egin zuen hori. Beraz, hartu zuten pintura zati txikitxo bat, lehen erakutsi dizuedan bezala, eta mikroskopioan begiratu zuten. Eta ikusi zituzten hainbat margo geruza eta berniz geruza bat. Berniz geruza horren gainean zikinkeria zegoen eta gero berriro pintura geruzak. Orduan ondorioztatu zuten artistak ez zuela hori aldatu. Zergatik bernizatuko duzu gero estaliko baduzu. Zergatik egongo da zikinkeria bernizaren gainean. Hori gertatzeko urteak pasa behar dira. Beraz, ondorioztatu zuten beste norbaitek estali zuela. Eta pazientzia askorekin eta hilabete askotan lan egin ondoren, artelana hasierako itxurara itzuli zuten. Eta hori da gaur egun ikusten duguna.
museora bazoazte, hau ja ezin dugu ikusi. Museoan ikusten duguna, hori da. Gainera, hemen arte historiaren garrantzia ere aipatu behar da. Badakigu Vermeerrek beste artelan batean kuadro hori marraztu zuela. Orduan badakigu posible zela, bere asmoa hori hor ustea. Eta gainera beste gauzatxo bat ikusi duzu, ez? Hemendik lehen. Hauxe. Hori da kopa bat. 17. mendean oso tipikoa, baina kasu honetan suposatzen dute Vermeerrek estali zuela apropos. Hasieran ipini zuela, baina gero erabaki zuela estaltzea. Orduan hori zegoen bezala utzi dute. Beraz, gure artelana gaur egun horrelakoa da. Eta hau estalita da. Baina erradiografiari esker gauza gehiago dakigu. Jarraitzen dut artista berberarekin, Vermeerrekin, eta hemen bakarrik bitxikeria pare bat kontatuko dizuet. Guk erradiografiak erabiltzen ditugu ez bakarrik ikusteko azpian dauden marrazkiak, baizik eta artelanak hobeto ezagutzeko eta kontserbazio egoera hobeto ezagutzeko. Artelan hau izugarri ospetsua da, egin diote azterketa zientifiko oso sakona, hor duzu erradiografia. Zer ikus dezakezue, ez dago konposizio aldaketarik, baina zer ikusten dugu hemendik? Ikusten ditugu hiltzeak, ez? Hor daudela, egurrean sartuta eta metalezkoak direnez, primeran ikusten dira. Ikusten den dugu honen atzean dagoen egurrezko kruzeta hori. Ikus dezakegu zati batzuetan pintura galdu zela eta esku hartu dutela eta berriro margotu dutela. Gauza asko ikus ditzakegu. Fijatzen bazarete, erradiografian oso ondo ikusten dira hariak. Hori da mize bat, eta hori hariz eginda dago. Egunak dira, gure alkandorak edo gure kamiseta bezala. Orduan, artikulo batian, zenbatu zituzten zenbat hari zeuden artelan honetan, artelana hobeto ezagutzeko. Kontatuko dizuet orain, guk ez dugu horrelakorik egiten, ez? Hau denbora pasatzeko ondo, baina kontatuko dizuet orain nire ikasle batek egin duen proiektua, nahiko polita dena. Badakizue batzuetan, egurrezko materialetan, pipiak sartzen direla, intsektuak sartzen direla, eta zuloak egiten dituztela. Eta hori arriskutsua da, imaginatu artelan bat, edo etxean daukazuen armairu bat, eta sartzen direla intsektuak, ondatu daiteke, ez? Ikasle honek egin zuena, izan zen, pixka bat aztertu nola bete daitezkeen intsektuek egiten dituzten zulotzo horiek. Hartu zuen egurrezko zati batzuk, eta zulatu zituen. Eta gero zulo horiek bete zituen hainbat materialekin. Karo, begibistaz, ezin dugu ikusi nola sartzen den materiala zulo horietatik. Baina erradiografia bat egiten badiogu, bai. Hauek dira, taladro batekin egindako zuloak, eta gero, ikasle honek egin zuena izan zen material batzuk saiatu. Ikusten duzue kolorea ezberdina dela. Zergaitik, materialen propietateak ezberdinak zirelako. Orduan, ez dirudi hau oso eraginkorra denik betetzeko, baina hemen bai oso ondo bete dela. Erabili dezakegu erradiografia gure ondarea hobetu ulertzeko eta zaintzeko. Eta pixka bat kontserbazioarekin lotuta, eta orain aldatuko gara artistaz, hau da Rubens ospetsuaren artelan bat, eta artelan hau oso bitxia da, bi zatitan margotu zuelako. Data begiratzen baduzue,
da 1609 urtea, eta gero 20 urte beranduago. Hau Madrilen margotu zuen, lehenengo urte honetan, gero bueltatu zen Madrilera, eta jarraitu zuen margotzen. Erradiografiak esango digu ze zati margotu zuen lehenengo, eta zein gero. Hori da erradiografia. Ikusten duzue ez dela mihize bakarra. Hemen daukagu bat, eta gero eman beste bat josita, eta gero beste bat. Beitu, Rubensek lehenengo hau margotu zuen, eta kuadroa bukatutzat utzi zuen momentuz. Beranduago, itzuli zen, eta egin zuen zati hau eta zati hori. Uste dut ja, bigarren zatia egin zuenean ospetsuagoa zela. Hemen selfie bat dago. Hor dagoen pertsona, hori Rubens bera da. Bere burua margotu zuen. Hor. Orduan, erradiografiari esker, karo, zu hau bazoaz ikusten, oso ondo begiratzen baduzu ikusiko duzu hor josita dagoela. Ez da bat-batean ikusten, baina ondo begiratzen baduzu bai. Baina radiografiarekin ez dago zalantzarik, ez? Beraz, berriro ere hemen ikusten duzuen nola erradiografia laguntzen gaitun artelanak hobeto ezagutzen. Bueno, berriro Picasso. Guztiok ezagutzen dugu nondik atera dudan hau? Bai, ez? Hau Gernikatik. Ez dakit ikusi duzuen inoiz museoan Gernika, baina Gernika izugarri handia da. Imaginatu Gernika erradiografiatzea. Zenik erakutsi dizuet, nire zafla txikia, nire zafla zumea, horrekin Gernika erradiografiatzeko orduak eta orduak beharko nituzke. Beitu, museoan egin zuten, eta hor daukazue Gernikaren erradiografia. Hori guztia da Gernikaren erradiografia. Gaur egun, guk edozein momentutan kontsultatu dezakegu. Eta joaten bazarete Googleen ipintzen baduzue Gernika gigapixel, aukera dago erradiografia ikusteko, baina izugarrizko xehetasunarekin. Hemen zuma egin dezakezue, nik pixkatxo bat egin dut, irudi normalean, hau ez da erradiografia, hau da irudi normalean. Baina posible da zumarekin, ez dakit, zaldiaren sudurrean sartzen, adibidez. Eta primeran ikusten da. Gero, pixkat jolastu nahi baduzue honekin, hor duzue. Eta amaitzeko ekarri dut kasu bitxi bat, niri asko gustatzen zaidana. Eta da, artelan hau. Van Gogh ezagutzen dugu? Ze artelan duzue burua Van Goghi buruz hitz egiten dugunean? La noche estrellada, ez? Gau izartzua, beste bat? Ekiloreak, ez? Hori ere oso ospetsua da. Nik esaten badizuet hau Van Gogh bat dela? Ni ez naiz artean aditua, baina nik hau ikusita ez nuke esango Van Gogh batenik. Horrela bote prontoan behintzat. Baina bada, eta kontatuko dizuet zelan jakin izan zuten, ze historia oso bitxia da. Artelan hau, Herbehereetako gobernuak erosi zuen, 20. mendean zehar, subasta batean, inork erosi nahi ez zuelako, eta haiek erosi zuten. Eta eraman zuten museo batera. Eta museo batean, museo horretan barkatu, hasi ziren kuadroa aztertzen eta esan zuten, hau ezin da Van Goghena izan. Kuadroa oso handia da, handiegia da. Estilo aldetik ere oso arraroa da. Sinadura hemen dago, ez da ezagutzen beste artelan bat non Van Goghek ertz horretan sinatu zuen. Beraz, susmandiak zeuden eta erabaki zuten, ja ezela Van Gogh bat. Anonimoa izango zela.
Eta museoan kartel aldatu eta anonimoa. Karo, zer gertatzen da? Artelan honen erradiografia bat dagoela. Eta erradiografia horrek pista handi bat ematen digu. Zeo zer ikusten duzu hor? Ja adituak zarete erradiografietan. Lagunduko zaituzte eta purtxo bat horrela hobeto ikusten da. Hemen ikusten duzue pertsona bat, hemen beste bat, dira nolabait bi pertsona borrokatzen daudela. Tira, Van Goghek, Vincentek, pilo bat idazten zion bere anaia teori. Eta horrelako eskutitz batean kontatzen zion nola, aste honetan artelan handi bat margotu dut, bi gorputzen bor biluzik, bi pertsona borrokatzen. Orduan, non dago Van Goghen kuadro hori? Ez zegoen inon, ezin zuten aurkitu, zergatik. Kuadro hori hemen azpian dagoelako. Ez dute sekula aurkituko. Kuadroa lore hauen azpian dagoelako. Gero, beste teknika analitiko batzuk aplikatu zituzten, eta lortu zuten ondorioa da, ez dela guztiz Van Goghen estilokoa, eta detaile gehiago daudela, eta xehetasun gehiago daudela, eta lore pilo bat daudela hemendik, zergatik Van Goghek estali behar zitulako azpian dauden borrokalari horiek, eta estaltzeko gauza pilo bat margotu zituen gainean. Eta zergatik dago sinadura orgoian, hemen ja lore pilo bat daudelako, eta orduan erabaki zuen orgoian ipiniko zuela. Gainera, eta berriro arte historiaren garrantzia, ikusi zuten Van Goghek hau margotu zuela Anberezen ikasten zegoenean, eta momentu horretan akademia edo bere eskola horretan tamaina honetako mihiseak erabiltzen zirela. Beraz, berriro ere artelan hau museoan dago, eta orain Van Gogh ipintzen du kartelan. Beraz, Van Gogh bat izan zen, gero anonimoa, eta gaur ere berriro Van Gogh. Eta berriro ere, pixkat zientzari esker, ez? Hau da, egin duten IA-rekin errekonstrukzio digitala. Eta bukatzeko, bakarrik erakutsi nahi dizuet nire gela, non erradiografiak egiten ditudan. Gela hau da, noski badaukagu horrelako ikur bat, ze ikasleak ezin dira sartu nik erradiografiak egiten ditudan bitartean. Hori da erradiografiatu dudan kuadrorik handiena, hau da pertsona baten tamainokoa. Zoritzarrez ez nuen ezer ikusi atzean, ni beti itxaropena daukat, zeo zer aurkituko dudala artelan baten atzean, baina hori ez da beti gertatzen, bakarrik behin gertatu zait, eta ezen artelan oso garrantzitsua. Baina tira, behintzat, parodia bezala, ez dakit, orain dela 2 urte edo nahiko ospetsu egin zen artista bat ipiniztuela horrelako galeria batean, banana bat zintarekin eta esan zuen artelana zela. Nik parodia bezala hau egin nuen, erradiografiatu nuen, eta hor daukazue banana baten erradiografia. Gauza bera egin nuen, baina kasu honetan eskutatu nuen zeo zeratzean, eta horrela ikusten da. Beraz, erradiografiarekin ikus dezakegu eskutatuta dauden gauzak. Bakarrik esatea badagoela artista bat erradiografietaz baliatzen dela artea sortzeko, hor daukazue izenak, kontsultatu nahi baduzue. Eta, nire asmoa zen pixka bat itzaldi honekin zuek ulertzea erradiografia ez dela bakarri medikuntzan erabiltzen den gauza bat, guk artea aztertzeko erabili dezakegula eta ikusi dugula hainbat esparrutan posible dela erradiografiak egitea gure ondarea hobeto ulertzeko eta horrela hobeto kontserbatzeko.
Eta besterik gabe, uste dut pixkatxoa luzatu naizela, baina zalantzaren bat baduzue, prest nago erantzuteko. Mila esker. Zu hasi zinean, kimika ikasten eta gustatzen zitzaizun artea ere bai, pentsatzen zenuen arte munduan zerbait egitea? Ez, guztiz kasualitate bat izan zen. Niri gustatzen zitzaidan pixka bat artea, historia gustatzen zaidalako, museoetara joatea, baina nire ibilbide akademikoa zen beste esparru batean, zen farmakoen analizian, biomedikuntzan, eta kasualitatez deitu zidaten ordezkapen bat egiteko Arte Ederren fakultatean, eta ezagutu nuenean bertan zer egiten zen, pilo bat gustatu zitzaidan, eta erabaki nuen hori hor gelditzea. Baina ez zen nire hasierako asmoa, eta 18 urte nituenean eta unibertsitatean sartu nintzenean kimika ikasten, ez nekien hor bukatuko nuenik. Eta gaur egun Arte Ederren fakultatean lan egiten duzunez, horrekin lotzen duzu gehiago zure lana edo pentsatzen duzunean zure ikerketetan eta artearekin lotzen duzu edo batzutan pentsatzen duzu kimikaren beste alorretan ere? Izan ere orain, nire ikerkuntza lerroak aldatu egin dira. Lehen egiten nuen gehiago hori farmakoen analizia, metabolomika deitzen dena, eta gutxinaka orain egiten dudana da artelanak aztertzea, ulertzeko hobeto nola degradatzen diren, nola aldatzen diren pixka bat denborarekin. Orduan, pixka bat ikuspuntu aldatu zait, baina gainera orain beste gauza batzuk ikertzen ditut. Eta, kimikoa zarenez gero eta materialetaz eta hitz egin diguzunez, artearen historian ikusten duzu aldaketa handi bat, nola ze materialak erabiltzen zian lehen margotzeko adibidez eta gaur egun pintura desberdina da? Nik adibidez pinturarekin lotuta ipini dudan adibidea izan da olio pinturarena. Ze hori da guretzat igual museo batera goazenean ospetsuena edo gehien ezagutzen duguna. Baina 20. mendean sortu zen gaur egun gehiago erabiltzen den pintura, da akrilikoa. Adibidez, etxeak ez dira olio pinturarekin margotzen, akrilikoekin margotzen da edo beste polimero batzuekin. Eta izan ere artistek ere hori erabiltzen dute. Adibidez, olio pintura lehortzeko zailagoa da, denbora gehiago behar du, eta akriliko askoz errazago lehortzen da. Baina, oraindik erabiltzen dira olio pinturak. Hori gaur egungo olio pinturak eta lehen erabiltzen ziren olio pinturak ezberdinak dira. Gaurkoek badute gehigarri batzuk, igual azkarrago lehortzeko edo propietate fisiko-kimikoak aldatzeko. Aldatu egin da eta pentsatu arte garaikidean, orain dela, barrokoan, inori ez litzaioke bururatuko hor platano bat ipintzea arte bezala, ez? Eta gaur egun, Orduan askoz ere konplexuagoa da gaur egungo artea, lehen egiten zena baino. Besterik ez, mila esker. Eskerrik asko.